Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur maiatzaren 25 da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Carlos Hirugarrena noblearen gurutzeak jaso dituzten 5 pertsonek foru komunitatearen proiekziori eta ospari egindako ekarpen nabarmena aitortu du Nafarroak. 31 gazte nekazaritza eta abeltzaintza sektorean sartu dira Indian nekazaritza prestakuntza amaitu ondoren. Nafarroko gobernuak nazioarteko asilo programetan baztertuak izan diren iheslari kalteberak babestearen aldeko apustu egin du. Nafarroko 136 udalen webgunei eragiten dien zibererasoak luze joko du. Informazio bermearekin berreskuratzeko lanean ari da Animsa. Arostegi etorbidea bizitegi bide handi bihurtuko da, izaera atseginagoa eta jasangarriagoa izango du, eta 17 bloke zein 15 altuerako 2 eraikin berezi izango ditu muturretan. Ollo Kontseilariak Euskara arlo sozioekonomikoan bultzatzearen alde egin du Euskara langai jardunaldien irekieran. EH Bilduk emakumeen kontseilua babestu du eta mailari exigitu dio eraso sexisten aurkako protokoloaren inguruko adostasunak errespetatzeko. El Lago eta Mendigoiti ikastetxe publikoetako kirol anitzeko pista nagusiaren estalkia berritzeko obrak esleitu dira eta datorren ekainean has daitezke. Nafarroko gobernuak gurpea beti onak taldea saritu du emakumezkoen eskubaloi maila gorenera igo delako. Lola Indigo, La Oreja de Van Gogh, La Moda eta Kamela besteak beste izanen dira Sanferminetako gauak girotuko dituzten artistak foruen plazan. Jaso ikastolak bere lehen kampus artistikoa antolatu du ekainaren 23 uztailaren batera, Nafarroko 8 eta 12 urte bitarteko ikasle euskaldun guztiei zabalik. Navarra Arenan izango da buruz buruko finala. Nafarroko pilotalekoa prest dago lehen pilotazalen munduko txapelketa garrantzitsuenaren finalerako. Carlos Hirugarren noblearen gurutzea jaso dituzten 5 pertsonek foru komunitatearen proiekzioari eta ospeari egindako ekarpen nabarmena aitortu du Nafarroak. Txibite lehendakaria ekitaldian izan da eta Josefina Campos, Aitor Etxarte hil ondoren, Fermin Goñi, Sandra Ollo eta Cesar Oroz aintzat etsi ditu. El legado de Carlos III el Noble está relacionado con la cultura. Nafarroko lehendakaria Carlos Hirugarrena el Nobleren gurutzearen banaketa ekitaldian izan da atzo. Sari hori erkidegoko nagusietako bada, zeinaren bidez publikoki aitortzen den Nafarroko pertsonek eta erakundek Nafarroko foru komunitatearen garapen, proiekzio eta ospari egindako ekarpen nabarmena. Tronuaren aretoan lehendakariak honako hauei eman dizkie sariak. Mugimendu memorialistaren erreferente nagusietako bat izan den Josefina Camposi, hil ondoren saritua izan den Aitor Etxarte, pedagogo eta euskeraren sustatzailearen alargunari. Fermin Goñi kazetari politologo eta idazleari, Sandra Ollo argitaratzaileari eta Cesar Oroz marrazkilari eta humoristari. Lehendakariak kultura eta aliantza nabarmendu ditu sarituen ibilbide personala eta profesionalean aurkitzen diren balioen artean. Saridun guztien lana balioetan aberatsa den eta berdintasuna sustatzen duen gizarte bat eraikitzeko aldamio gisa balio duela adierazi du. Bertan izan dira Unai Ugalde, Nafarroko Parlamentuko presidentea, Jose Luis Arasti, Espainiako gobernuak, Nafarroan ordezkaria, Remirez eta Jose Maria Ierdi gobernuko presidente ordea eta Enrique Maia Iruñako alkatea. 31 gazte nekazaritza eta abeltzaintza sektorean sartu dira Indian nekazaritza prestakuntza amaitu ondoren. Gomez Kontseilariak diplomak eman dizkie ikaslei eta horietatik 32 emakumeak dira. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariak Indiako nekazaritza prestakuntza amaitu dutela egiaztatzen duen diploma eman die atzo goizean 31 gazteri. Horrela, sozietate publikoak amaitutzat eman ditu urtarrilean 200 ordutik gorako iraupena izan zuten nekazaritza eta abeltzaintzako prestakuntza ikastaroak.
Eskola horiek Indiaren gazteei laguntzeko plan estrategikoaren parte dira eta denbora horretan landutako gai bakoitzean 50 hizlari espezialista eta erreferente inguru izan dira. Nekazaritza ustiategi batean bizitzen jartzeko aukera ematen den ikasturte hau arrakastaz amaitu duten 31 gaztetatik 10 emakumeak dira, hau da 132 eta gehienak abeltzain gisa sartzen dira sektorean. Ildo horretan Gomez kontseilariak nabarmendu du oso pozgarria dela 31 gaztetik 10 emakumeak direla egiaztatzea. Emakumeak landa inguruneko zutabe nagusietako bat izan dira beti, naiz eta historikoki beren lana oso isilduta egon den. Sektorean sartzen diren eta berariazko prestakuntza jasotzen duten gazte gehienak abeltzaintza sektorekoak dira 48%, 31 urte dituzte batez beste eta kontuan izan behar da gaztenak oraindik ez dituela 18 urte bete. Nafarroako gobernuak nazioarteko asilo programetan baztertuak izan diren iheslari kalteberak babestearen aldeko apostua egin du. Santos kontseilariak salatu du arbitrariotasunez errefusatzen direla asilo eskaerak pertsonen jatorriaren arabera eta berretxe egin du CEAR Navarrarekiko lankidetza akordioa trantsizio prozesuak babesten jarraitzeko. Con la llegada de refugiados, de personas refugiadas de Nafarroko gobernuak asilo eskatzaileen babesa eta integrazio bultzatzen jarraituko du baldin eta prozesu burokratiko luze baten ondoren, nazioarteko babes eskaerari uko egiten badiote eta muturreko kalteberatasun egoeran geratzen badira. Izan ere, 15 eguneko epean sartuta zeuden harrera programak uztera behartuak izango dira eta inolako estaldurari gabe egonen dira, batez ere, sostengu ekonomikoari eta etxebizitzari dagokionez. Egoera hori arintzeko iaz sortu zen errefuxiatuei laguntzeko Espainiako batzordearekin zeharrekin hitzartutako transizio programa. Programa horren helburua da hain zuzen ere, transizio hortan laguntzea nazioarteko babesa jasotzeko aukera ukatu zaienei. Kalean dauden pertsona horiek ez uztea eta baliabideak ematea 6 hilabeteko epean gerretatik eta indarkeriatik ihes egiten hartu zituen gizarteratu ahal izateko. Hala 2021an 13 pertsona jaso zuten programa hori Nafarroan eta gainera etxebizitzari buruzko 5 tailer eta gizarte eta lan gaitasunei buruzko 4 tailer egin ziren. Eduardo Santos migrazio politiketako kontseilariak azpimarratu du urtero pertsona asko nazioarteko zuzenbidearen arauetatik kanpo uzten dituen babesgabetasun egoera horren bidegabea eta arbitrariotasuna. Zoritxarrez 3 hilabete daramatzagu ia egunero errefuxiatuei buruz hitz egiten Ukrainako gerraren erruz. Nafarroako 136 udalen webguneei eragiten dien zibererasoak luze joko du. Informazioa bermearekin berreskuratzeko lanean ari da Animsa, baina prozesua luzea izango dela ohartarazi du. Nafarroko 169 toki erakunderen jabetzako Animsa enpresa publikoak 100 gora teknikarirekin lan egiten jarraitzen du Nafarroko udaletako eta mankomunitatetako datuak eta udal zerbitzu informatikoak berreskuratzeko. Pasaden asteko asteazkenetik enpresako informatika zerbitzuei eta ondorioz erakunden komunikazio elektronikori eragin zien zibererasoaren ondorioz. Guztira 170 erakundek ez dute web zerbitzurik eta posta elektronikorik herritarrekin komunikatzeko. Animsak aitortzen du arazoaren konplexutasuna eta garrantzia direla eta ez dagoela denbora zehatzik udal webgune eta mezu elektronikoak berreskuratzeko, eta prozesu luzea izan daitekela erabateko ebazpena eman arte. Baina garrantzitsuena da dio enpresak datuak bermearekin berreskuratzea. Udalei eta eragindako erakundei bidali dien mezu batean Animsak azaldu du lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu toki entitatei bizi dugun ezoiko egoera honen aurrean duten ulermenagatik. Gure konpromiso helarazi nahi dugu eta jakinarazi nahi dugu gure taldek gogor lan egiten dutela kaltetutako zerbitzuak berreskuratzeko. Zibererasoaren ondorioz hainbat zerbitzu erori ziren ala nola posta elektroniko udalaren webgunea egoitza elektronikoak. Gutxienez 136 udalek zibererasoaren ondorioak pairatzen jarraitzen dute baita bestelako 33 erakundek ere. Badirudi, Lituaniako zerbitzari batetik jaurtitako 2 ransomware eraso direla, zibereraso mota bat sistema batean sartu eta enkriptatzean datzana.
Pandemia garaian telelanak eta Ukrainiako gerrak horrelako erasoak areagotu dituzte. Arostegi etorbidea bizitegi bide handi bihurtuko da izaera atseginagoa eta jasangarriagoa izango du eta 17 bloke zein 15 altuerako 2 eraikin berezi izango ditu muturrean. Nafarroako gobernuak antolamendu berria proposatu du Etxabakoitzen, etxebizitza gehiagorekin, bereziki babestuekin, zuzkidura eta zerbitzugune gehiagorekin, berdegune gehiagorekin eta Etxabakoitz kaleko 5 ataritan dauden 39 etxebizitzei eusteko aukerarekin. Por parte del consorcio de Arostegi etorbidea Iruñan bizitegi bide handia bihurtuko da, izaera atseginago eta jasangarrigoa izango du, eta 17 bloke zein 15 altuerako 2 eraikin berezi izango ditu muturretan. Hala jakinarazi dute Lurralde Kohesionoko Kontseilaria eta Iruñerriko Abiadura Handiko Partzuergoko presidentea Bernardo Zirizak, eta Lurralde Antolamenduko etxebizitza eta proiektu estrategikoetako 2. lehendakariordea Jose Maria Ierdik. Bertan Etxabakoitzeko udalez gaindiko plan sektoriala aldatzeko herritarren partaidetza prozesua aurkeztu da. Nafarroko gobernuak 4 irtenbide proposatu ditu Etxabakoitz eremuan eta Sanduzelaiko egungo tren geltokiaren eremuan antolamendu berria gauzatzeko. Horiek guztiek egungo antolamenduarekiko berrikuntza nagusi gisa. Honako hauek partekatzen dituzte. Etxe bizitzak handitzea, bereziki babestuak, 3. sektoreko erabilera bulegoak eta merkataritza erabilerak murriztaren kontura. Zuzkidura zerbitzu eta berdegune espazioak gehitzea. Arostegi etorbidea bizitegi bide handia bihurtzea izaera atseginago eta jasangarrigoa batekin. Sanduzelai eta Buztintxuri kalen arteko ikusizko, oinezkoentzako eta bizikletezko konexibitatea hobetzea eta beste etxe bizitza batzuk konserbatzea. Lehenbiziko 3 aukerak banaketa eremuetan baino ez dira bereizten, hau da, hirigintza eskubideak eta urbanizazio kargak banatzeko kudeaketa eremuetan. Lehenengo aukeran banaketa eremu bakarra planteatzen da, 2. 2, 3. 3 guztira. 4. aukerari dagokionez, Pesis eremua ekialdetik eta Elortzi ibairaino zabaltzen du eta hirigintzaren ikuspegitik zentzua izan dezake. Halere, ertzetako bat Elortzi ibaiak ematen du eta lurzoru laua eta hein handi batean urpean gera daitekena izateak prozesu askoz konplexuagoa eta luzeagoa izatea ekar lezake. 4. aukera horrek gainera 4 banaketa arlo planteatzen ditu. Etxe bizitzari dagokionez foru gobernuak plangintza berrian eta egungo legedian oinarrituta gutxienez 11.733 etxe bizitza aurre ikusten ditu eta horietatik 6.724 babestuak izango lirateke. Hasieran aurreikusitakoak baino ja 1.800 gehiago. Gainera beste 5.000 etxe bizitza libre proiektatu dira hasieran aurreikusitako 4.065 etxe bizitzen aldean. Etxe bizitzen eraikuntza faseka egingo litzateke benetako eskariaren arabera eta ez hirigintza garapen bakar batean. Oio kontseilariak euskera arlo sozioekonomikoan bultzatzaren alde egin du euskera langai jardunaldien irekieran. 60 pertsonak baino gehiagok parte hartu dute enpresen eta erakundeen hizkuntza kudeaketaren arloko jardunbide egokiei buruzko programa honen lehen saioan. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak euskara langai jardunaldien lehen edizio ireki du Iruñan. Programa berri hau Euskera Bidea Euskararen Nafarroko Institutua erakundearen bidez antolatu da eta hizkuntza kudeaketan ardura duten enpresa zein erakundentzako topagune izan nahi du, baita haien jardunbide egokien erakusleio ere. 60 pertsona baino gehiagok parte hartu duten lehen jardunaldian Ollo kontseilariak nabarmendu du sektore sozioekonomikoa funtsezkoa dela hizkuntza baten bizitasunerako eta azken urteotan izaera hori aitortu diola Nafarroko gobernuak plangintza estrategikoaren esparruan. Gainera adierazi du euskara, gure erkidegoko berezko hizkuntzetako bat, lan munduan, merkataritza harremanen munduan, enpresa zerbitzuetan eta oro har, jarduera ekonomikoan sartzen dela. Hainbat enpresak erabiltzen dute, bai barne funtzionamenduan, bai kanpoko zerbitzuetan. Hainbat tamainatako erakunde horiek testuinguru soziolinguistiko eta sektore ekonomiko anitzetakoak dira. Hala ere, euskarak sustapen handia behar du oraindik, enpresa gehiago hizkuntza kudeaketan normaltasun osoz aintzat har dezaten.
gizartari ematen dizkioten zerbitzuen balio erantsitzat har dezaten eta lehiakortasunaren gako garrantzitsutzat har dezaten gaineratu du. EH Bilduk emakumeen kontseilua babestu du eta mailari exigitu dio eraso sexisten aurkako protokoloaren inguruko adostasunak errespetatzeko. EH Bilduk babestu egin du emakumeen kontseiluak hartutako erabakia. Horren arabera Sanferminetako eraso sexisten aurkako protokoloa eta kanpaina osorik mantentzeko eskatu diote gobernu taldeari. Alderdi soberanistak txalotu egin du indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformaren, mugimendu feministaren eta kontseiluko gainerako kiden tinkotasuna. Navarra Sumen xantaiari eta alkatearen presioi amorez emanez protokoloaren funtzionamenduan kontrolatu nahi baitu, haren eraginkortasuna laminatzeko eta haren baliozkotasuna zalantzan jarriz. Alderdi abertzaleak berretxe egin du gaur egungo protokoloa, kanpainaren jarraipena eta batez ere, Iruña eraso sexisten aurkako borrokaren abangoardian kokatzea lortu zuen hiri estrategia errespetatze eta hauei oinarritu zuen adostasuna. Lago eta Mendigoiti ikastetxe publikoetako kirol anitzeko pista nagusiaren estalkia berritzeko obrak esleitu dira eta datorren ekainean has daitezke. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak Mendillorri auzoko Mendigoiti ikastetxe publikoak eta Lago partekatzen duen patioko kirol anitzeko pistaren estalkia berritzeko obren esleipena onartu du. Aurrikusten da lanak datorren ekainean hasi izango direla eta 16 astez egingo direla aldi horren zatirik handienean eskolako oporrekin bat eginez. Estalkia berritzeak ikastetxean eraikuntzaren eta Mendillorriko trinketearen eta kiroldegiaren atzealdearen artean dagoen patioaren kanpoko 3 pistetako bati eragiten dio. Proiektuak polikarbonatozko plaken estalki osoa berrituko du gardentasunean eta estankotasunean narriadura handia duena. Lan osoak Erki Konstrukzion Sostenible SL enpresak egingo ditu 288.505 euroko aurrekontuarekin. Nafarroako gobernuak Gurpea Betionak taldea saritu du emakumezkoen eskubaloi maila gorenera igo delako. Txibite lehendakariak nabarmendu du lorpen hori partida bakar bat galdu gabe egin dela. Txibite lehendakaria Nafarroko gobernuak Gurpea Betionak taldeari egin dion harrera instituzionalaren buru izan da. Nafarroko gobernuak taldea zoriondu du lehenbiziko aldiz emakumezkoen eskubaloiko maila gorenera igo delako. Gerreras Iberdrola ligara joan den asteburuan Lanzaroten jokatutako playoffean plaza lortu ondoren. Lehendakariak eskerrak eman dizkio Nafarrori emakumezkoen eskubaloiko elitera itzultzeagatik. Lorpen hori partida bakar bat ere galdu gabe eginda. Ekitaldian izan dira Rebeka Esnaora Kultur eta Kirol Kontseilaria eta Miguel Pozueta Nafarroko Kirolaren Institutuko zuzendari kudeatzailea. Gurpea Betionak taldetik Marino Oskoz Betionak Kirol Elkarteko presidentea etorri da, baita zuzendaritza jokalariak eta talde teknikoa ere. Gainera Andres Garden, Nafarroko Eskubaloi Federazioko presidenteak eta Ernesto Modrego, Miguel Indurain Fundazioko gerenteak parte hartu dute. Lehendakariak hitzaldian ondoren Olaia Luzuriaga taldeko kapitainak hitz egin du eta adierazi du talde osoa harro dagoela Nafarroko eskubaloi gorenera eramatzeagatik eta kirol zoragarri ontako neska mutilentzat erreferente izateagatik. Lanean jarraituko dugu amets egiten jarraitzeko adierazi du. Lola Indigo, La Oreja de Van Gogh, La Moda eta Kamela besteak beste izanen dira Sanferminetako gauak girotuko dituzten artistak Foruen plazan. Udala kokapen horretarako eta konpainia plazarako kontzertu eskaintza aurkeztu du eta azken honetan jazaren eta munduko musiken aldeko apostua eginen du berriz ere. Y apenas bajo ya por Madrid. 12 musika proposamen osatuko dute Iruñeko udalak Sanferminetako gauetarako prestatu duen programa. Lola Indigok irekiko du uztailaren 6ko gauean eszenatoki hori berriz ere kontzerturik gabeko 2 urteren ondoren eta hurrengo urtera arte agur esanen du. Kamela taldearen eskutik uztailaren 13an talde horren ibilbideko arrakasta handien soinudun errepaso batekin. Emanaldien artean nabarmentzekoak dira La Oreja de Van Gogh talde gipuzkoarrarena uztailaren 10ko gauean,
Fernando Kostarena biharamunean edo La Moda taldearena uztailaren 12an astearterekin. Iruñeko udalak konpainia plazarako musika programazioare aurkeztu du eta berriz ere jazzaren eta munduko musiken soinuen aldeko apustua eginen du. Jaso ikastolak bere lehen kampus artistikoa antolatu du ekainaren 23tik uztailaren batera. Nafarroako 8 eta 12 urte bitarteko ikasle euskaldun guztiei irekita dago. Jaso ikastolak bere lehen kampus artistikoa antolatu du ekainaren 23tik uztailaren batera bitartean egingo den ekimen berritzaile hau 8 eta 12 urte bitarteko lehen hezkuntzako ikasleentzat bideratuta dago. Jasok bere musika ikuskizunaren 10 urteko ibilbidean lortu dituen arrakasta artistiko eta pedagogikoen ondoren, jarduera honen bitartez ateak ireki nahi dizkie esperientzia eszeniko eta ludiko berritzaile batean parte hartu nahi duten euskarazko hezkuntzako beste ikastetxetako ikaslei ere. Kampus artistikoak udaleku bat eskainiko du Jaso ikastolaren instalaziotan goizeko ordutegian, ikasturteren amaieran hain zuzen ere. Bertan eszenografia, kantua, dantza, akrobaziak edo multimedia eskainiko dira elkar bizitza eta prestakuntza artistikoko giroan. Honez gain ekimenean parte hartzen duten ikasleen garapen sozioedukatiboa edo emozionala ere landuko da, gehienez ere 100 plaza daudelarik. Jaso ikastolak eta Nafarroko ikastolen elkarteak antolatuta izen emateko epea maiatzaren 31 arte egongo da zabalik eta Nafarroko Rural Kutxaren campamentosenmarcha.es estekaren bidez egin daiteke. Navarra Arenan izango da buruz burukok finala. Nafarroako pilotalekua prest dago lehen pilotazaleen munduko txapelketa garrantzitsuenaren finalerako. Asteartean amaitu da Navarra Arenan frontoiaren muntaketa, lehenbiziko aldiz foru komunitatera finala ekarriko duena. Buruz buruko txapelketa pilotazalentzako arlo honetan garrantzitsuena. Finala datorren igandean maiatzaren 29an izango da, duela aste batzuk sarrerak agortu ziren. Guztira 11 personak lan egin dute muntaketan eta 17 ordu behar izan dituzte. Kantxak dituen ia 3.000 eserlekuak atontzen, zehatzago errateko partidurako salgai jarri ziren 2.972 eserleku. Munduko gimnastika kopa amaitu ondoren muntaketak hasi ziren. Lehenik eta behin armaila mugikorra jarri da eta ondoren bloke mugikorrak. Bigarren mailako armailen goiko aldean ondoren eta hesiak eta eskailerak muntatzeari ekin zaio. Amaitutakoan pantailak eta mikrofonia konfiguratzen dira. Navarra Arena izan da 6x4 pantaila jarri duen lehen frontoia. Hau kantxako jokoaren xehetasuna publiko guztiari hurbiltzeko asmoarekin. Sartzen azkena frontoia eta frontoia garbitzeko ekipoak dira, armailak pilotalekua final handirako presu uzteaz arduratzen direnak. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.